izen burutzat edo hemen jarri dizuet Bilbo eta Asteasu bertara daude. Eta hola, oita horren bestez, hola esan da, ematen du erdi broman, oitzakurroi kontra dakoat, urter hor dago. Urter hor dago, eta torzen izeria etzaino gustatzen. Bueno, alukeria da, emateu, erdi broman esandako zerbait dala, baina azalpen txiki bat ematen baizuen nik uste denak onartuko duzuela, Bilbo eta Asteasu bertara daudela, eta areago beste pauso bat emanez, esango nuke Donosti edo Iruña edo Gasteiz baino bertago dagoela Asteasutik Bilbo, kasu azalduko dudan arrazoigatik. Aurrena balioa hartu behar dugu aintzat. Balioa, zeri emate zaion balioa. Ze onartzen dan, ze mespretsatzen dan. Zer dagoen muinean, mapa batian esate baterako, eta zer dagoen bazterrean, bai? Hor, erdiaroan eta 8. mendean da, halako mapamundi batzuk egite zian, esate zitzaien Beatoen mapamundiak, eta dago askotan aipatu dut, Liebanakoa, eta Liebanako mapamundiai begiratzen baiozue, zer dago erdin, muinean, badago, Belen, Jerusalem, hain zuzen ere, Bibliaren arabera, eroen nagusia, Jesus, ibili izan tokiak, balio gehiena, Bibliaren arabera, Jesus eta bere esanak eta zeukaten, eta beraz, lekuek ere balioa zuten horren arabera, eta horretik azaltzen da, erdian Jerusalem eta Judea, eta beste hainbat toki bazterrian azaltzen dira, ez? Jakina, hoi, mapamundi hori noski ez da fisikoa, ez du balio bidaiatzeko, baina bai, balioen kontzeptua ondo ulertzeko. Balioa duen ua beti jartzen da erdian. Eta hoi dago muinean eta beste guztia dago bazterrean. Euskal Herria begira, jartzen badi magia, gu, barkatu esatia, Asteasu, handazarrate, aia, hemengo, esango nuke, baserri eremu guztia, egon da maparen bazterrean. Ez du euki honek, illa baliorik, balio euki du bertakoentzat, baina esan nahi dut, kanpokoak begiratzeakoan, ez diote honi, illa balioik eman. Luze joango nizateke, baina zer badakizue, bai hizkuntza gehienetan, irainak, jendeari botatako irainak, askotan dana da baserritarraren pareko hitzen bat. Hemen ere, ez danak esango, baina hemengo jendia eta oain dela 40 urte gutxio ere, hemengo mutilak eta Liceo Santo Tomase ikastea jun, eta aurreneko izena Kasero, bai? Orduan Kasero, Altonagak esango luke, Bizkaian da ezagutu duelako esango luke Jebo, eta abar, hoi da balio gutxi eman horri. Orduan, gure kasuan, aintzat euskaldungoa, eta ez euskaldungoa oroar baizik, eta leku horietako euskaldungoa aintzat hartu dun ua, bihurtu da gure interlokutororik onena, zubi bat, esate baterako Gabriel Aresti. Hemendikan Donostia jun, eta ez ikastetxean, ez egunkarietan, ez literaturaren munduan, hemengo munduak ez zuen inolako baliorik. Ez dut esanai, Donostiko jendia literatura horren senyoritoa zieni, baina esan dut eta ez dut errepikatuko. Orduan, aldiz, hor nun, Bilbora jun orduko, eta Arestiren ezaguera eman zidaten orduko, hola begiratu eta esan zian, Asteasukoa, Pello Berrota, Pedro el Molinero. Pensatu nun behira. Zer, miresgarria, Bilbora etorri eta Arestik ezagutzen duela. Eta geoxio, ez esango egun hartan bertan, baina aitako batian etorri zitzaian, eta geo ere idatzire egin zuen, eta beak
esan zuen, beira, euskaraz idatzidan liburuik onena, da Pelorotaren bizitza Mikel Elizagirena. Hori ez bakarrikan nik gaitu da, baizik eta gero, Joseba, nik usteit hori gero idatzi eta guzti egin zula, ez? Hola, ez zaitut ikusi lehena, hobe. Bueno, orduan, bapatian nola esan, nik ezautu, no? Mikela Zintzarri. Bea, 100 urte edo bizi izan zan, eta behin agurtu du, da itzein nun behakin, da hola. Eta bapatean nire bizitzan, idazle izan hain un partez, eta ez dakit, hemen di joan, eta Bilbo handi hartan, bapatean aresti batek, emate alako eskuba, eta alako balilua, eta esatia, bueno, nire mapa mundian, asteazu badago, hor dago, ze horregi idatzi izan, niretzako, euskal, beha gaina uste desatuzula, euskal nobelarik onena, zen libururik onena, euskal nobelarik onena, eta bar. Bueno, orduan, horregatik handi jo askotan itzeiten deunean, gauza bada, luzeo motxe, urrun edo berta, hori modu fisikoan, kilometrotan, hori gauza bada, baina kilometroak ze ikusik ez dokate, egon daitik zerbait, 2 kilometrora, eta oso urruna izan guandik, nola ikusi dugun mi aldiz gure bizitzan. Eta aldiz, Bilbokoa, bertatik berta. Hala, eta horregatik ekarri zaituzet ona, igaz, egon zienak badakite, baina erreplikatuko dut eta irakurri egingo dut. Ezan bakarrik bere iritzia eta ezagutze zitula bersolari zarrak, eta hola, bazan baita ere beak aldizkarietan eta satira o kritika egin nahi zuenean, bi eratara sinatzezun. Batian sinatzezun batzutan, sinatzezun Malgizon Arestiar. Eta beste batzutan sinatzezun Pello Errotaren idi ezkerra. Eta orduan, nundikan Pello Errotaren idi ezkerra, bakizu ez, gehiago nago lehen gurtian ez zinaten hemen izan. Bueno, orduan, oain irakurriko dizuet, eta geho azalpena borobilduko dut, ze idatzizun Mikela Elizagik bere idi txikito delakoari buruz. Irakurriko dizuet, ondo aitzeia zue? Bueno, noski dago Pello Errotaren bizitza, eta hor Mikelak idazten du, liburu oso polita da, ne ustez. Gehoitzengo deu, zatikan liburu hau eztan zabaldu euskal eskoletan, eta bar, eta gol eskatuko deu jaurlaritzako norbaiten dimisioa, ez? Bueno, baino lehen, behiran hori idazten duen gure ide txikito, aitortu barra daukaz, zain guze pasaizo bat atzo bertan gertatutakoa zatikan, atzo ona etorri izan Severino Pallaruelo, gero aipatuko dut, Aragoiko idazle bat, eta orduan aipatu nizkion kontu guztioi, konea ekarri nun daula, eta orduan gertatu zen Jose Luis Elizegi azaldu zala hemen. Eta Elizegi hau da, Elizegi bersolariaren biloba edo, zure tartekoa zea, uere bai. Eta orduan Jose Luisekin izketan, eta Pallaruelo, haitze zion, eta esan zuen, esta lengua pulida por los siglos. Etzan, iruditu zitzaion zara hizkuntza Jose Luisek itzaitezun naba, alako gozu, alako borobil, alako, bueno, akatsiko zeiga biata. Bueno, Mikela Zintzarrik ere holaxe itzaitezun, modu, ni guatzen duela bintzat, modu zoragarrian. Bueno, txikito, eta gure idi txikito esaten genion. Horrekin kaso itezuan. Egun batian, aita irina ematetik aiatik zetorrela, aian dago, arrantxu egitera Astiasuko panaderi esate zitzaion tabernan sartu zen, irila eta karrua atalian utzirik. Panaderi dago, sarrera noin. Handik atera zanean ordea, ez zuen ez idirik eta ez karrurik aurkitu, eta etxera joana izango zalakuan, etxera etorri izan beha ere, baina etxian etzan idirik ageri, orduan bila hasi zan, ilundua zan. Bazan, txortu esate zitzaion kamilo bueltan, handik bera errekaraino zijoan bide txar peligroso bat, oraindikan ere handago ua, eta egia da, oraindikan ere hor da hola, ze hori da, txortu. Bai? Eta hor behetik handi joa erreka,
Eta hori da pendiza, ezagiz eman metroko ketxun, igual 100 metroko pendiza da hori. Bueno, eta orduan, txortu, esateko hemen, oraindik ere handagoa, bai, hemen segitzeu, ez? Antxe bilatu zuen idila karruarekin, baina burruxa batekin burua tapatuta. Bateo batek idila ara eaman, burruxarekin itxutu eta han utzi zuen, pixka bat muitu eta malkarrean amilka erori zedin. Han ertzian utziezkeo, idila nidakia dela ez da bine zuzen ibiltzen. Ibiltzen da, dauka joera beti, ibiltzeakoan, okertzekoa alde batea. Eta orduan, arek han utzizun ertzertzian, eta noski, pensatu zuen, abituko zala, eskubita joko zuen, eta amildu, eta agur idila, eta agur karrua, eta agur irina. Baina, ze gertatu zen? Idila ezkerra zala. Idila ezkerra zen, eta orduan, zeintzun aurrea juntzan, baina joera eskubita bezala, arezun ezkerrea. Eta orduan ezkerreta juntzan, eta hurrengo gunean, horko sahazti baten aurkitu zuten, lasai patxada eharrian. Eta orduan arestik hartzezun hori aintzat, aurrena da lotura, ez? Osea, ez zuen sinatu, ez dakit, ni bezala, askotan tontua bezala, Jimmy, ez dakit zer, ez? Beak sinatu zuen Pello Errotaren idezkara. Erreferentzia liburu horri, herri honi, gertaera horiei, eta leku geografiko honi. Hain dago garbi, txortu olakoa dela, eta, orduan horretik uste dut ez da broman esaten dudan zerbait, baizik eta gauza badala kilometrotan neurtzen dan distantzia, eta beste bat dala bururik buru dijoan distantzia. Arestiren buru gurekin zeon. Eta gau esatezu, arestiren buru eta nik gehituko dut, aresti, betzat niretzat, eta nik uste gu ibili ginen, gure garaiko idazleentzat, aresti zan oso garrantzitsua. Ez konparatu 5 konbentuetan zeudenekin. 5 konbentuetan zeudenen idazliak, ez zian arestiren mailara iristen. Aresti izan zen izugarria. Gaur apur bat, denbora joan da, eta denbora dana ezabatzen du, eta ez gara kontua zen, baina orduan guretzako zen erreferentzi, horren behintzat, eta Bilboko jentzea, Euskaduretzat, erreferentzi nagusia zen aresti. Eta haren euskara izan zen gure eredua. Eta baita ere, aldi berian, beak, hau, maitatzen baldin mazu, bertakuak ere baitatu beharko genukela, iruditu zitzaigun. Eta ordu pixka bat dukuk ere, jira bat egin genuen, buelta bat eman genuen, eta ni hasi nintza abanguardiak indola, baina buelta bat egin nu, da pixkanaka, mentzen hau. Bueno, hori da Pello Errotaren idiezkerra. Bueno, oain joango gara, atzo bertan, Pallaruelo aipatu dizuedan idazle honekin, lehendik beak idatzi zidan, da banekin zertara zetora, ikusiko dugu Betanin ze pasazan. Eta hor dago, Betani dago hemendik 200 metrora eskubita, hortxe. Atzo bertan, ala beharrez, egon nintzen, hori uste da aipatu dela lehenago, Severino Pallaruelo izeneko idazle batekin, Aragoikoa da, eta, esaten diote ez dakit beak ala nahi du, baina da Pirineotako idazlea, beak Pirineotan bizi izan da mundu bat, ezautze zunean, beak aipatzen zunean, harrigarria, hain da desberdina, hain da bizimodu era, beak jaio zen, esate baterako, autobusa gelditu, eta handikan, 2 orduta zaldiz edo oinez, horren benun jaio zen. Eta, gizon hau geho, historialaria egin zen, eta geho idazlia ere. Eta orduan kontatuko izatean, ez nidakiarako, baizik, eta haren eskutik jasota bezala. Esan nion Pallaruelo hori, Bilarko euskaraz ikastea, bokozu? Esan zian Bilarko ez, baina igual hurren urteako bai. Orduan, alaxe, Severino Pallaruelo gizon honi, oain nea adina du, eta alako gizon oso aberaz batek, eskatu zion, bazala liburu bat,
obra hidraulikoei buruz garai bateko entziklopedia nagusia zana. Eta nunbait, gizon oso aberats horrek esan zion, liburu hori naizta italiar batek sinatu egon, italiar izeneko gizon batek sinatu egon, berari iruditzen zitzaiola Aragoiko hitz asko zeudela. Eta ez ote zan izango egilea Aragoi, bai? Ba ez ote zan egilea liburu obra hidraulikoi buruzko entziklopedia horren egile ez ote zan izango Aragoikoren bat. Eta gizon hori esan zion, ustazu, baina izean eskola hori urtebetez, nik ordainduko izut urtebete, investigazio egiteko. Oso gauza polita kontatu zizkian, gertara horri buruz, atzo ez, aurrekoan egon ginean, gizona aberatz horren gana joateko, esantzun, bazpare, ne jazteko modu xatarra, orduan, korte inglesitik pasata, dana berrila egosi zula. Eta orduan, iritzizarean gizon horren gana, aizala gizon hori hitz egiten, jendia desberdina da, ez da kontu batu guk erabatea hitz egiten dugu, jendia kalian beste batea, pobriak ez. Talako batean esate jo da, jantzi ere desberdin egiten dugu. Gaur zu modu deportiboan etorri zea. Eta esan zuen behar, propio tragia, horretarako jozitala. Orduan, honek ekin dio, hasi da investigazio hori egiten, eta badijoa, eta seitun igartze jo, etzala italiarra. Zeratikan, bilatzen du egiletzat ematen den italiar hori, aurkitzen du zeintzan eta ark etzekin gaztelaniari. Orduan, ezin arek idatzi obra hidrauliko buruzko zea. Orduan, bertako izan bertzula. Eta hor, ari da, hortan, eta hor nun irakurtzen du, dokumentoitako batean, irakurtzen du. Uste dut ala dala, egurrei buruz ari da. Zeudenak itxe zituzten zubilak, ur desbideraketak eta hola. Eta hor duen irakurtzen du. Halako egurrakin egin behar da zubila. Baina behin ez da nahastu behar, nunca hay que ensartarlo con izquilla. Entonces, no lo digo en romance porque ignoro su nombre en esa lengua, la digo en la mía. Claro, eta horrek ikusi zunean izquilla, nunbait deitu zion euskaldun bati, izquilla, antropza bati, eta zer dei izquilla? Eta zantzio, izquilla, zer bat, egur bat, arbol bat, tilo, ez? Tilo, eta orduan esan zuen, orduan izquilla, orduan euskalduna zala. Guandigan ez dakigu zein euskaldunek egin zuen hori. Esate guandigan ez zindala jaki, behar susmua dauka norketa. Baina liburu hoitan, euskal herritik, Aragoiko elizak, zubilak, iturriak, udaletxiak, egindako arginen erreferentzia ehunka omen daude. Hori da, nunbait arginak, asko eta asko behintzat, euskaldunak zian, eta beraz ze bizimodu, joatezian esate baterako Hueskara, betani, joatezian Hueskara eta joatezian anaiak, lehengusuk, emaztiak, joatezian danak halako trup batian, eta ezartzezian tokian, baina ezartzezian trup bezala, herri bat beste herri baten barruan. Eta holaxe iritsi gea Betanira. Aurreneko harremanak gizon Pallaruelo honekin izan zen, asteasun aldan etxe bat Betania izenekoa. Eta esan nahi, Betania guk Betani esaten diogu, beha da, esateu, eta bialdu zidan papera, dokumentua, eta dokumentua jartzeu Miguel de Betania, de la casa Betania, del lugar llamado Astazu, en Gipuzkoa. Eta orduan, Betani
zehatu San Miguel de Betania. Eta Hueskako zubila, Hueskako ez dakiz ze eliza, geho Berdun izeneko eliza baten bobeda, eta dena Miguel de Betania honek egin zuen. Eta argin horiek, Pallaruelok dizit, deitzen zileten mazoneroak, mazoneros. Eta mazoneroak zian gaurko arkitektoak daukaten zuten maila. Orduan, Miguel de Betania mazoneroak, benetan, orduan Betani esan behar dizuet, hau da Betani berritu hemen etxia egin zuten Betani. Gari batian hemen zan Betani. Atzo, mintzako, bere aita bertakoa zenezkeo pasazidan, eta igual udaletxean gorde edo baitare argazkia lehengo Betani zertzan. Lehengo Betani zan okindegia. Guretzako zan leku zoragarria, netzako leku zoragarria. Igandetan, areta zoragarriagoa pandeletxeak egitezialako, ez? Pandeletxeak. Bueno, orduan, ala zan okindegia, zan Betani, hemen beste txiki bat zeon, kostundeia zana Betani berri, ez? Trini, eta... Orduan, esan nahi dizuet, beira, etxe hau eta leku hau, beira, ze historia daukan, hori argin ze hortan, mundu hortan. Beste argin bat, eta geho joan zan, esate zioten resil, eta resilkoa, eta bestia zerain. Zian, 3 argin nause behalditako obrak. Eta ez dizuet esan, esate zuen, nola jute zian, dana trup batean jute zian, itxura batera, Miguel de Betania, 14 urte, kostazi zaion Hueskako zubila, eta ez dakiz zer da bakiz, obrak zian urtetan eta urtetan burutu beharrekoak, ez? Eta Betania hiltzan, lanian aizala, izurrite bat izan omentzan, eta hau dena, hain naiz, ez dakit esan detan, 16. mendian, esan det hori ez dut esan. Bueno, oso importanti, ezke, benetan, hortik hasi barun, 16. mendeko kontua da. Osa, Miguel de Betania bizi izan zan, 16. mende erdialdian. Orduan behira, 16. mendean, eta Betania. Eta zergatik da Betania, hori da urrengoan, igole, esplikatuko dut, ikasten, ez dakit, guendikan ez dakit. Baina, biztakoa da, izen biblikoa da, ez, Betania. Eta Asteasuko eskutu hori, dana, eskutua nola dagoan Asteasukoa, hori lekuan zer zen, da, Jesu, ez, monograma, ez, Jesus. Eta Aita Santuaren kapelua, eta orduan, agian oso leku religioso batian gaude, ez dakit, lehen horitzan kontatzen. Jeronimo Otegi pasazidan monografia honetan. Monografia egin zuen Serapio Mujikak. Eta, bueno, artxiborako, Gipuzkoako artxiborako egin zuen unbait, eta hartu zuten Asteasu, ezagit, zeratik egingo zuten, bueno, agian Maior Daiztondo zalako, eta hemen egin zuten, monografia bat, hemengo bizimodua, eta hemengo ohiturak, eta bar. Eta pixka bat darritu egin nahi zaituzte, eta batez ere, ez dezuelako, ne ustez, inork ez duelako, pensatu behar, gaurko iraganeko egunak, gaurko egunen alako luzamendu bat izan zianik. Izan daiteke gaurko eguna eta lehengo eguna alako ari berberak lotutakoa, baina izan daiteke oso ari desberdin batek lotutakoa. Orduan, Asteasuko festak azkeneko aldean ikusiko zenituzten batzuk, guain konparatu behar duzue, zertzian orduan festak, festejos. Irakorri behar dizue, eta hon bezala, erderaz, Serapio Mujika, uste da euskalduna zala, baina, Esaten du, festejos, Asteasu, 1900, Con gran boato, acostumbraron siempre los hijos del pueblo que nos ocupa a celebrar los festejos del Día del Santo Patrón y las demás festividades que tenían costumbre de conmemorar. El que más gustaba de los festejos, el que más prosélitos tenía, era la corrida de toros, que vemos implantada en Asteasu desde los tiempos más antiguos. Eta, nik hau, irakurri nunean, pensatzen nola, zezena.
Aztia, zuen, korridas, hau alabehar badi, hau izango zen egun bateko txorilla, osea, bai. Eta esateu, que cuando se construyeron los molinos, que hemos hecho referencia, una de las condiciones de arriendo era siempre la de traer un toro cada uno de los 4 molineros para el día de San Pedro y 6 libras de pólvora cada uno para el día de Corpus. Por eso vemos que el proyecto de la Casa Concejil, presentado por el arquitecto tal y cual, van también incluidos los toriles y antes de que estos se construyeran, en un inventario de objetos existentes en la Casa Concejil del año 1747, figuran las barreras y tabla para las corridas de toros. O sea, ya hemezortzigarren mendian, ja hemen asteazun egiten zituzten barrak eta bat. Bueno, gero aipatzen du, hemen sagastumekoa, zu sagastumekoa zera, hemen azaltzen da, sagastume izena duen gizon bat, erremintaria zana, eta beak egite zituen banderilak. Behi enkargatzen ziren banderilak egiteko. Eta beste batzuk egite zituzten, kapak eta ez dakizer eta bakizer. Bueno, orduan pasazan jesuita bat. Jesuita pasatak gelditu ditezia normalian. Ze Voltarrek esatezula, gizakiak ez du gizaki haragiri janbiar, nunda ez dan jesuita batera. Bueno, orduan pasazan, Mendiburu izeneko, el Cicerón basko, pasazan, eta esan zu, baino nola, zezenak, zinda izan, festo ikendu behar da, eta gaina geho, alako inauteritan, alako txistu eta tamboriñakin egitu behar, eta kendu egin behar da. Eta oso ondo dago, jarrera hori onartu zuen udalak, esan zuen, kendu ingo dugu. Eta esateu kronistak, esan zuten kenduko zituztela, baina ez zituzten kendu. Zerrik, urrengo urtean ere, berriro ere, zezenak eta bar egon zian, ez? Eta, beste datu bat, esate izu ez, beste herri batzutan ikusi dut, txistularik itxuk zian. Alderantziz, txistulariak aukeratzen zituzten itxuen artean. Eta orduan, nunbait kalejiretan itxua jute zian bere mutilakin eskutik alduta. Eta orduan kontatzeu pasadizo bat, mutilak, bilurriak izango zian, eta orduan zeitze zuen, aldegin itxezean itxubei. Eta itxubak ibiltzen zian kalejiran nora ez zian eta horrela. Baina, orduan alako batean itxuoi gaztezian jotzen indarrak gehiagokin, ekartzen zituzten, eta esateu, eta ekartzen inguratzen zienean burun jata ematen ziren zeakien, ez? Orduan, festa horietan. Oantxe Iturralderekin etxu naiz, beak esan dit, Aragoi eta Goya, Francisco de Goya, pintore ikaragarri hori. Hori ere, nunbait, zerain aldetik edo, esaten da horko baserri batian jaiozala bere aita, eta hortikan baita ere argin bezala juntela Aragoira, eta horretikan jaiozala, eta gero izan zen Aragoikoa, noski. Eta hola, nik apuntatu gana euken baita ere, gauzuk behiratzen baldin badezu, obra, Goiaren obra, baita ere azaltzen da banderila jartzetun bat izena duna Martintxo. Martintxo ere bat. Gero ematen ditu, ze torero izan zian, danak hemenguak, tolosakuak, ez dakinuguak, eta bar. Eta ondo ordaintzen zitzaien, eta zan, hemengo festa nagusia. Horrez nahi askotan ez behiratzeuta, gu ez izan geha pixka bat markatu, umiak izan bagina bezala. Umia bezala tratatu baituzte, ez dakit zeinak. Jesuita dago. Eta orduan esan da, zer da Euskadi zatea, nola esatea, oneski irantzatzen, nola zanua, Euskara zitzegin eta ez dakiz eta eta gero esan bada eta gaina torea zen, eta, esan nahi de, normala da, bezala, zezena baldima daude, normala da, gero zezenketak harriak daudela, harri jasotzea, egurra eta trunkua daula, eskolariak. Eta, hori, Jeronimok
pasazidan, eta horrekin gelditu nintzen. Eta, bueno, bitzila da, ez ikustia, lekuak ez ezi, daukate denbora. Eta denboran pixka sartzen bazu eskuba, hor aurkitzen juzu, gauza, uste gabe asko, aurkitzen zu argin arkitekto bat, amasegarekoa, aurkitzen juzu toreruak, eta aurkitzen zu, ez dakit zer, gehiago. Bueno, hemen apunti hau. Hau batez ere, ekarri dut izpira, ze asteazu noain, badaukagu errekortadore bat, ez? Zezenketan ibiltzen dan errekortadore bat, ez? Andoni Zumeta, ez? Andoni Zumeta nunbait, nidakia dela, hemen txungai izeneko etxe batekoa, bueno, mutil hori, errekortadoreo ibiltzeo brenda. Eta orduan, claro, igual aita pixka bat kezkatu gintzen nola, errekortadore zenak seme bat. Baina gero, zer egin, bueno, lasa izatik asteazoko tradizio bete-betian da. Bueno, orduan, tagit, hola, zehose gehiago baldin bazue, oain, lelo berberarekin bi pauso txiki emango ditu. Bata hemen Ibargain, eta bestia Iturri ondo. Baki zuen, nibezin ondo, batez ere, gai bateko gizarte haietan, beti zeuden, nola esango nukenik, gizakiaren garaia aldatze zanean, esate baterako, haurtzarotikan nera betzara edo heldutasunera, eta geho asko zeokarragoa dana, esango nuke zahartzarorako pauso hori, hor beti daude errituak, hoi badakizue, eta ezagunenak dira, askotan, Afrikan, antropologoak, eta hainbeste gauza kontatu dituzte horri buruz, bueno, umia, oia gaztetzeanean, gazteiteanean, bialtzen dute oianera, eta pasa behar du gau batan, handikan ateatzen maunik, ja hoi gizon da, eta holako errituak. Hemen ez da hain garbi, baina badaude errituak, batez ere, zahartzaro, zain nola esan. Bueno, esango dugu, zahar bihurtze zeanean, edo jendeak zutzaz zahartu zarela iritzi hori daukanian. Bueno, azkar esan da, normalean izaten da gaztiak etortzen dira, eta ja, bizkaitaren moduan esate dute, kendu paretik. Kendu paretik. Hala, june bazterrea. Utzi pakian, iba itzan, baino baina zaiz. Hori ala da, eta hori gaina egitezan, askotan, erronkan, eta beti izatezan, tabernetan, eta beti izatezan horrela, ez? Eta hemen gertaera hoitako bat izan zan Florentino izeneko gizonarekin. Ik ezagutu bon bai? Nik bai. Bueno, orduan Florentino, Ibargaiko Florentino, oso segalari ona izandakoa zan. Uste izan zala miresgarria, segalari bezala, bueno, asteazun esaten da, segari, ez? Segari bezala izan zan miresgarria. Baina, Florentino zahartu zen, eta horren gazte guzik, hasi zitzaizkitxon esaten, baitzan, baino ez zaiz, moteo baina ez da gezartako balillo, ikezuak belarra ez da 2 kilo, hola. Eta hor du Florentinoak esan ziren, beira, ala izango, baina nahi bezua apustu jokatuko izuet. Eta gaztiak arro, bueno, barri inbertzio zahar honi eta hola. Eta hor du Florentino, behazan ez bakarrikan segalaria, bezik eta beha segak egite zeitun. Eta hor du esan zuen, apustu jokatu izuet, baina baldintzadek bagoitza besega. Nahi du bezalako sega. Bestiak pentsatu. Orduan, hoi nik etxetean daki, eta kontatuta, zer nunbait ikusi zuen sega hori, omen zan sega miresgarri bat. Eta dena arnasakin eta dena lotuta bizkarretik eta horrela, eta kirtena, omen zaukan bestaki, 4 metroko, ez dakit zenbateko, baina behalditako kirtena zeukan, eta behalditako hoja, ez dakit, izugarri, zan, nik oso teknikari txarra naiz, baina bueno, izan sega erraldoi bat. Eta ari eusteko, lotuta, korreakin eta dena lotuta. Eta orduan jokatu zuten, da bestiak, metroka, bestiak arrasta bakoitzian, 5 metro. Eta 5 metro, eta apustu
Florentino irabazi zuen. Eta urrengo beste, etorki, bueno, handikan urte batzuta, ja gaindituko zuten, baino urte hortan oendikan ez zuten bota. Bueno, dakizuen bezala behin guk ere beste ofizio batzutakoak eta ja kontuatu itegea esaten digutenean apartaparetik. Eta orduan oso modu goxuan behiratzen dugu. Florentino bezalako. Kerta ere. Bueno, gauza bera izango da, beste zabatea, baina iturrin kontatuko izuet gauza bera. Baina beste apustu mota batekin, bai? Bueno, hau da Ibargai, ez dakit ze urteetakoa dan baserria, baina oso zaharra da, ez? Hau oso zaharra da. Ibargai. Ibargai, Ibarretxi. 16. mendeko omen da. Hemengo iturriko apustu bat, bitz esan aurretik, gaurko egunez hiltzala, bain dela 16 urte Mikelagoa. Eta, bueno, badakigu Mikel ez da bat ere hil, ez? Dago ordun bezain bizi, kantak eta, baina, bueno, gaurko egunez izan zen. Hau ondo guatze zait, egun hartan elurra intzula, gogotik, bealdeko elurrak bota zitu. Bueno, gaur ez dugu elurrik, baina, bueno, goatzen dugu Mikelagoa. Esan dizuet, lelo berbera da, zaharrak, gaztiak bota nahi du zaharra, enbazu egiten dio, apartaparetik. Eta orduan, kasu honetan izan zen korrikari baten kasua. Uste izan zela, bueno, Larrolko korrikarari zen, basarri jazu zen. Eta orduan oso ona izan dakoa. Zartu da eta orduan gaztiak hemen erronkan haste zaizkio betikoa. Iba izan, baino ez zaiz, eta bar. Eta burla egin ziotenean da, pea pixkata sarretu eta orduan jokatzu zuen Florentino bezala. Eta esan zuen, bueno, apustu bat jokatuko izuet. Baina, baldintza jarreko izuet. Eta jarri, besteak erdi parrez. Eta orduan esan zuen, bueno, ez zenbat buelta zean iturria, eman dezagun 100 borobiltzeko, igual ez zean 100, baina borobiltzeko esan 100. Eta esan zeien, bueno, 100 buelta iturri jai. Ni barrutik eta zuek kanpotik, bai? Osea, batzuk arrasan, ez, hor, eta zuek kanpotik. Eta orduan, haiek aritmetika gutxi jakingo zuten, alegia gaztiak, eta ez zekien, zirkunferentziaren area da, area ez, zirkunferentziaren, da, 2 pi R guk ikasi gendun, ez, 2 pi R, hori da, 2 por 3, 14 por el radio. Eta, claro, zuk radio delakoa baldin badezu, longitud de la zirkunferentzia. Orduan, zuk baldin bakozu 0,5 rodilla, orduan, da, hainbeste, X. Zu kanpotik radio baldin bada metro bat edo metro terdi, amigo, zuk 100 bueltan, igual da 300 metro naldia. Eta orduan, jokatu zen, beste getzekien aritmetika, zarra bai, eta zarrak irabazizu. Eta hori idatzia dagoen bait, eta izan zen, apustu oso antzekoa, baino hemen bueltaka. Ez? Bueno, hau izan da apustu toki bat, hemen txori bat ikusi ezkio alambrian, jokatzen da, bezatea, baietz zeitun jun, ez, baietz. Orduan, hoxe da, bueno, barik, geografia bateko, leku batek, nola denbora daukan, segi genezakeen luzaro hortaz izketan, eta beste etxe guztik ere bakoitzak urrengo urtean, ez pagaitu egaztiak botatzen. Bueno, oain, apustu izangoa, geho, adur,
Larrea barazkidaria eta argian eta berrian eta kolaboratzailea eta, bueno, ez dakit nola esan umore grafikoa eta ez bakarrik hori, baina. Eta Gabriel Arestiri buruzko novela grafiko bat egin zuen eta, bueno, geho bere liburu bain zuzen ere Gabriel Arestiren novela grafikoa horri buruz aurkeztu edo, bueno, horri inguruan, zehoz esango dugu, baina hori ingo dugu barrun jantokin. Bueno, hori aningo dugu. Eta gero, euskararen eguna danezkeo, gero, ateako gea plazara. Eta hor ere zehose izangoa. Eta, bueno, eta gero ja bazkaldin barko dugu zatik bestela. Bueno, eskarrik asko. Iturri bueltako apustua, Bernardo Atxak aipatu dizue. Gaur, 100 buelta ez da izango noski erronka, 10 buelta ematea baizik, bikoteka, lurrean garbi ikusten da barruko kalea zein den eta metro batera dago kanpotik aritu beharko denaren zirkunferentzia. 3 bikote dauzkagu izena eman da, eta esan bezala beste inork parte hartu nahiko balo, ateak irikita daude. Inork parte hartu nahi, txakolina eta gazta izango da, gero eskura. Denborak hartuko ditugu, irabazle bat izendatze aldera. Esango genuke gazteak direla gaur parte hartuko dutena, batzuk beste baino gazteagoak. Esaerak dion bezala gazteak balegi eta zarrak baleza. Ea zeinek ematen duen sorpresa. Ekin egingo diogu beraz. Aurkeztu ingo izkizuet gaur parte hartzen arituko direnak. Alde batetik eta lehenengo postuan aterako direnak, Oian Lanzeta eta Unai Mendia lehenengo bikotea bi hauek osatuko dute. Bigarrengo bikotea Alex Zeberio eta Pello Izagirrek osatutakoa izango da. Eta hirugarren bikotea, hau ere erabat militantzian da herrigintzaren aldeko azken momentuko izen ematea, Andrea Egia eta Aslim Simons. Epaile-lanetan Xabi Roteta arituko da, denborak hartzen, Oian eta Unai preste baldin bazaudete, Unai arituko da barrutik eta Oian kanpotik. 10 buelta osatzen dituztenean, bien artean egiten duten denbora izango da gero besteekin lehiatzeko baliagarri izango dena. Prest zaudete? Animo, Oian da Unai eta Xabik nahi paso ematen didanean, 1, 2, 3. Animo botelak. Listo? Hau da, sasoia, hau. Animo, 1, 2 eta aurrea!
irauteko hobea dala ustez, barron buelta gaitzeko baina. Animo mutileak eharke izateta. Pello azkena osatuko du, eta Alexik. Listo, Alex, beko dezuela. Esan bezala azken momentuan izena eman duten bi arituko zaizkigu. Andrea Egia arituko da barrutik eta Aslein Simons kanpotik. Behon dizuela, eskerrik asko zuei ere parte hartzeatik eta pres baldin bazaudete, zuek ere 10 itzuli. 1, 2 eta 3. Hartu behar diren arriskuak, baina ez min hartzera inokuak, Zazpigarrena osatu du Andreak, barrutik. Behatzigarrena eta bere lanak amaitzear listo Andrea. Uxuri, nondik atu nahi den, kanpotik o barrutik? Kanpotik, Gerard, ibarrutik. Ura eten ez gehatu biden, 3 buelta, nahiko galditon. Bai, bale. Kera arretxaniz eta Uxuri landaberea, bai, ezta? Ondo esan ditut? Prest, zaudete? Hiru buelta hor dugu, esango izteu noiz bukatzen zuen. Bale? Venga, animo! 1, 2 eta 3! Venga, Uxuri! Oso ondo! Lehenengo itzulia! Oso ondo! Bigarrena! Eta listo lanak! Aretxu bukatuko da! Eskerrik asko, Gerard, eskerrik asko, Uxuri! Oso ondo! Zorionak, Oian eta Unai! Bigarrengo bikoteari sari bera eskainiko zaio, gazta laurden bana eta beste botila bana. Pello, Izagirre eta Alex Severio. Eta hirugarren bikotea, Andrea eta Slim, txakolin botila zuentzat ere eskura. Bakoitzak bere eango balu, 10 itzuli eman da bezala goxe, buruko mina. Eta Kerar eta Uxuirentzat ere, opari txiki bana, badauka Xabi Rotetak eskura, eskerrik asko parte hartzearrean, eta zorionak danoi. Jarri zaitezte Uxuri eta Kerar argazkia ateratzeko mesedez. Ama eskualerri goxua
handik urrun triste banuan. Adios gaixo etxen denan, adios iberduan. Gau eta egun euskeraz bizi nahi dut, ta gauza bera egin dezakezu zuk. Euskaraz bizi nahi dut goizean goizik, ez da amespa miren nahi ala baizik. Etxean kalean, lanean lagun artean, mendira joatean, eta oean sartzean. Egin ginen bizitzan ekabe, nortasuna eta izaera gorde. Esan diate, agindu diate, zergatik ote dan, ez? Garrantzitsu literatura, hobeto esan da, liburuan idazten dana, ez? Igual gogoan eduki behar dugu, txinatar idazteko moduan. Txinatar idazteko moduan, hitzaren zeinuak dira bi zeinu nahastuta. Bata da hotzaren zeinua, eta bestia da kearen zeinua. Alegia, hotza gehi kea hitza. Ondorio erresa da, nire ustez gaurko egun horretarako, bakizue, hotza moteldu egiten da, eta azkenean zeharo gehiago. Eta kia berriz, zein egiten da. Alegia, hitza azkar gantzen da, nunca estan, nunbaite jaso zen, eta batez ere letra dala, liburutan ez bada jasotzen. Ez dakit, gaurko egunean, erraro egiten zaiz, olako defensak egitea, emate du, taki nola izan, garai bateko defensa balitz bezala, garai bateko gerra batian egindako defensa, baina uste dut, eta hau aurreratu nahi dut, konturatzen naizenez, azken aldi honetan, lehenago baztertutako, esate bateroko ikasteko eta erakusteko moduak, hori da testu liburuekin eta bar, Europako leku askotan, hori baztertu zituzten, eta orain berriro bihurtu dira lehengo ereduetara, alegia papera, liburua eta bar. Euskal Herrian ere egingo da hori hemendik 30 urtera, etorriko da, hemen orain modan ez da liburua baizik eta beste euskarri batzutan idatzita. Bueno. Garaziko herria Benedikan dadila, Garaziko herria Benedikan dadila, Euskarari eman dio behar zuen tornuia, Euskarari eman dio behar zuen tornuia. Euskara, Euskara, jalgia di plazara. Euskara, Euskara, jalgia di plazara.